Haunaia da, 16 urte ditu eta bere adineko gazte asko bezala, sare sozialetara konektatuta hitz egiten pasatzen du denbora libre gehiena. Aste batzuk lehenago ezagutu zuen mutil batek argazki pribatu batzuk eskatzen dizkio, eta nahia zalantza egiten du, baina azkenean baietz esaten du. Egun batzuk geroago mugikorra hartzen du eta bere argazki pribatuak sare sozial osoan zabaldu dira. Bere kontaktu guztiak dituzte, lagunak, familia eta ezagutzen ez dituen pertsonak. Bere bizitza hondatu duela sentitzen du. Nahia laguntza bilatzen hasten da eta internetera jotzen du. Han webgune seguru bat aurkitzen du non urrats argiak ematen dizkion. Zer egin, nora jo eta nola salatu. Nahia polizia etxe batera joaten da. Polizia ofizial batek entzuten dio eta azaltzen dio hau delitu bat dela, eta bera ez dela erruduna. Batera txostena egiten dute eta ikerketa hasten da. Perfil faltsua erabili zuen gizona identifikatu eta atxilotzen dute. Plataformak argazkiak ezabatzen ditu eta kontua ixten du. Kalte guztia ezin da desegin, batzuek ikusi baitzuten. Hau nahiari gertatu zitzaion, baina zuri ere gerta dakizuke. Interneten arriskuak errealak dira, baina badago laguntza. Ez isilik egon, salatu.